Duela hilabete inguru urte bat bete zuen Tolosako udaleko departamentuak orain bere ataria du interneten. www.telesebat.net. Transbertsalitatea ardatz hartuta sortu zen departamentua. Berdintasuna, partaidetza, kultura, gazteria eta jaiak saiak batzen ditu bere baitan. Eta hauen arteko elkarlana bultzatzea du ardatz. Aipatutako arloak batzean, bakoitzak bere errealitatea zuela ohartu dira arduradunak. Hau da, batzuek online lan egiteko baliabideak zituzten bitartean, besteek tresna hauek ez zituzten horren eskura. Hori dela eta, irudi bakar eta bateratu bat emateko asmoz, errealitate ezberdin hauek batzen dituen webgune berri bat osatu dute. Honela, TLS bat departamentuko online presentziari koherentzia ematearekin batera, zerbitzu eta ekitaldien berri era arin eta zehatzean ematea lortu nahi da. www.telesebat.net. Eratzeko erabili diren tresna guztiak saretik eta doan hartuak izan dira. Hau da, software libre erabiliz. Bestalde, bertan departamentuko atal guztiek dute bere txokoa. Eta aldi berean bakoitzak bere autonomia du. Webgunearen sortzailea, bultzatzailea eta koordinatzailea Telesebat departamentu bera baldin bada ere, sail honetatik haratago doan webgunea da hemen aurkezten ari garena. Wiki filosofia du ardatz, hau da, denen artean osatu eta eraiki daiteke. Webgune irekia izatea du xede eta herriko eragile naiz elkarteen parte hartzeari esker osatutakoa da. Honen bestez, elkarlanerako webgunea da. Udaleko beste atalentzat eta Tolosako eragileentzat ere sortua. Agenda tresnak, wiki filosofiarekin egina, herriko jarduera soziokultural guztiak gune bateratu eta elkar batean bilatzeko aukera eskaintzen duena. Parte hartzearen eredugarbiena agenda atala da. Izan ere, eragile bakoitzak bere aldetik programatutako ekintzen berri bertan eman ahal izango du, baita zabaldu ere. Horretarako bi aukera dituzte. Batetik, informazioa bere horretan webgunearen koordinatzaileei bidaltzea, eta bestetik, zuzenean agendan txertatzea. Azken aukera hau hartzen dutenek, zenbait kode eskatu beharko dituzte TLS bat departamentuan eta Google kalendaren bidez egutegia osatu. Parte hartzea sustatzeko bide horretan, azpisaien informazioarekin batera, agenda eta eztabaidak ere aurki daitezke interneteko atari berrian. Honela, pilpilean dauden gaien inguruko iritzia eman ahal izango dute herritarrek.